Ikaslari programazioz aparte, beste lanketa nolabait personalizatuagoak edo bakoitzari bere tamainakoak edo agindu ahal dizkegu. Horretarako erabiliko dugu lanketa osagarriak edo izeneko baliabide hau, berez wiki bada, eta orain sartzerakoan ez duzu ezer ikusten baino goien, zerrendan. Ikasle aukeratzen badugu, agertuko da ikasle horrek zer ikusiko duen, bakarrik ikasle horrek. Kasu honetan, materiala lotura bidez txertatu behar diogu, esteka bidez, ezin diogu materiala hor zuzenean txertatu, eta orduan, gero ikusiko dugu nola egiten den hori, bai? Baina, printzipioz kasu honetan, horri alde bazan, interneteko horri alde bat, esaten diogula ikasleari, haizu begiratu hau, ze interesatuko zaizu. Beste ikaslearena zabalduko dugu orain, eta berak, bere wikia sartzen denean, berak hauxe ikusiko du, bai? Beste hau. Kosta dezaio kargatzen, baina hementxe daukazue, bai? Hauxe da, agindu diguna, egia esan da, dira bi interneteko bi horri alde, bai? Besterik gabe, gauza zehatzagoak izan daitezke, eta ziurezki horrelakoetan, azkarrago ere, ibiliko da, baina proba egiteko alaxi izan da. Importanten hauxe da, ikasle bakoitzak ikusten dituela bere osagarriak eta ez bestearenak, eta guk ordea denenak ikusi ditzakegula, eta denenak moldatu, baina hori beste kapitulo bat izango da.